Ba, nim oso hasikia, ez dakiu, gure lehenengo esperientzia da baratza batekin, eta, bueno, ez dakit, nahiko kostatzen naiz, egul berre giratzea eta hastea, baino gogokin. Nolatan erabaki zenuten nuen parte hartzea? Ba, udaletxen jarri zuen, esan zuen kenbaratzakin barzituela, eta ba, gu beti olako gazeta apuntatzea, eta, bueno, ba, gauza berri bat denontzat, ez? Zaila, ba, jakin joan behar da, ez bali makizu tonto-tonto, gauztak, bueno, pentsatzen dut, nahiz eta lehenengo urtean gauza askorik ezatera, pixkanaka ikasiko deula. Ez gehore badaukago nausi ere zeinen gatik ikasteko, ez, hor da ona gure atzean zer nola inberditen gauzak esan ez, eta zeo zeatako ala pentsatzen dugu, bentsat. Zeo ze bai, baina zer sartu dezu ez, zeatean nahi dezu. Ba, guen goz porrua bakarrik, eta gero kalabazinak eta bauzkau, eta justo gorgo izan jungea bila, eta abertzea ateratzean. Letxuk eta perejile, remolatxa, azelgak, tomate jarriko genituzke guztua, baina ia behan dudala eta urron gorteak utzeko itegu. Hasiera batean bai, etorko zarete, aurrera begira ez dakit honek konpromiso eskatzen du. Bai, guk abantai badaukagu gertu bizi gela. Orduan, ba, aldapai jo eta hemen txegaude. Orduan, etorriko geha. Bueno, ni herri txikoeteko naiz, zaldiko naiz, da, bueno, beti izan dut batza bat, eta beti izan dut ilusio bat, eta batzan hiltzeko, oain, Tolosa etorri zen, oain dela urtu batzuk, eta, bueno, aukera hau izan dut, eta ez tepialdiz pentsarein, ba, bueno, amena puntua zea, eta gogokin jarazteko. Aurdi, esperientzia badezu, ala ere ez dakit, bestekin lekua konpartitzea, tresneria, nola da dihon asuntoa? Ba, eta nabate hiltzen gehamen, ba, azken fina da, ba, etxe bizitzen bezala da, bizi laguna, eta, bueno, bat abeste launtzen, da, ba, ondo, lehen dira esperientzia baket, batzan ibilitan hau, eta, bueno. Ez da, gauz berri ez da, netzat bintzat. Aspaldin hili gabe, baina, bueno. Ez da, landatzen edo ze ateratu basmotan? Bueno, bain, nola hasi gian, ba, bain, niko behan du isamar, ba, bueno, bain hasiko da, ba, bueno, porru batzuk, aza batzuk, eta, bueno, ikusi gutxu, ze gehiago da jartzea. Bintzat momentu, bintzat porru eta aza, egine guztazena. Zai alda baratzen aritzea? Ez da bat ezei, gogoa izan ezko, ez da, oso errexea da. Da, asiran da, ben prepatzetunen da landazetunen, ba, bueno, oso errexea, gero mantentzea da, eta mantendu, ba, bueno, pixka. Asiran erregario ureztatu pixka, baina, gero, ez da, komplikatu, oso errexea da. Baratz asko daude, ez duz moldatzen zate bizilagunekin? Ondo, inungo arazi gabe, eta bate beste izketan, da, esperientzia kompartitu, da, ondo. Batzu ez da egite, beste bai, eta, bueno, bate beste launtzen, da, ondo. Ba, noski bai ez, uste bada dela beste herritan, lehortan, osur bilen doitan bada bela, zarautzen doitan, da, bueno. Ni animatzen dut, beste herritan, aberro lako aukera belma dago, ba, bueno, aurre ataseko bintzat, oso politio dago.